Lehenengo, azteko, legezkoa da, batxiri, ba, onartu, egin dauen lana, hau dana antolatzeko eta egin dauen nirekin bintzet, egin dauen mesedeak eta lanak, egin ezagit laguntasun handirik badauka azpitik, baina nire eskerrak aurretik doazela. Saiatzen gara, saiatzen gara, elkartien. Ez dakit elkartean noain ego dan eta nire azaleko alaz. Bale, erdikapoko alaz. Zer esatera nator niona? Ona nator esatera, orain arte, euskera, beti izen da, guretzako izen da, ari bat bezala gure eunek, eun asko lotuten dauena. Hori ez da, ez da behiderik. Nabarroak, arabarroak, gipuzkarrak, iparrakoak, danak. Baina, euskera orain arte ez da erabili beste modu batera. Euskeratako almen bat itzela lantresna bezala. Eta orain arte ez da erabili. Ni, 15 urterik, nire aita izan da, euskararen maitale itzua, eta sartu nago hau bidean, eta 15 urterik, Espainian biziarren, beti egonaz euskararekin bat egin de, eta beti soko milatan topaten, eta aleginak egiten sartu nago biroteko legea eta momentua dauena baino. Eta horren esker, nire bizitzeko zati mamina handi bet, horretara erabilido. Zein da nire lotura? Hainbeste urtetako lana, liburutxu bat daukate hori atratzeko, uste dute irailerako dolan, erderaz da hori datzita, zein nire izkuntza arrunta erdera da, deitzuko dana, el ADN del euskera en 1500 partikulas. Ez dira 1500, 1500 ez dira, dira 1000, 1000 eta 1000 dira, egia esateko, baina dira, lau haitik. Enaz izan geruze, azkaningo laurek erortzeko. Zer dakar liburu honek? Hau da, ba, iztegi bezala. Da, iztegitzu bat, joan dala, aurrera beharrean, atzera azkar joan da. Ataratzen, alden, simplina edo errezena eta zentzitotzuen soinua zeuzer nahi duena esan. Hori nahi du esan, hemen liburutxuan, liburuzkara horretan dauzela mila eta bosteun hitz gehienak esan da dira. Nork ez daki zein dan gozo eta zein dan latz eta zein dan daute bestea, baina beste batzuk ez dira esenunak. Eta ardurezkoa dira giltze bezala beste ate batzuk eta zabaltzeko, horrek esan duzu lehen ateak zabaltzeko, eta beste gel batzutan bilatzeko. Liburu hau atraten bada, ezakitu horrendik egingo bada liburu bezala, paperez, edo egingo bada ibuken bitartez, ez dut uste onartua izango da. Normalian barne liratuta dauen jentea ez du izaten soliona geuze barriekaz. Hau da, benetan da, geuza barria da. Zer da esango dukenik? Ez da sotilen baten lana, da biurren baten lana baino. Ni beti izan naz, apuntzu ez biurrea. Lanean nabil enpresa baten, entzuten duzu? Ni Iberdrola nabilanean hogeita bi urterik. Eta datorren aztean beteko ditute hirurogeita bi. Eta enaz gora jo Iberdrolan biurre izan da zelako. Ez beste guz batean. Miletara, nire guztetara jo dut, behar da gizue, beti ez dagoena ados eta ez duena pausua eroten martza baten, ipintzen dabe beti atzeko, atzen egotea ez da txarra beti. Atzetik ikusten dira, guzuatik ikusten dira, eta lehen hau eta errez hau. Hori, zer nahi du esan hori? Ez dut uste, hori nio, ni ingeniero eta geografoa naz. Eta enabi, zientziatik enabi alde. Zientzia, guztetan zait, zientzia, edo jakindura, nik izaten dut ez jakindura, ze zientzia ez da, zebera, jakindura da asuntoa, eta ulerteko, ulermena,
fenomenoak ulertzeko bidea da zientzia. Eta hori izen da, ba, gizonentzako beti asmo bat, beti epideuela histori guztia. Nire lan metodoa, nondik nitzinik izen dire nire arrobiak. Nire arrobiak, ba, arrobi arruntak izen dira. Lehenengo arrobia da hiztegia. Euskarazko hiztegiak, eta ez hiztegia bakarrik, liburua, edo zein esana, kanta, eta bar. Gure hizkuntza da aberatza. Aberatza eta argiz beterizkoa. Berean daukaz sekreturik gehienak. Geusa da ataratzea. Horretzi ditzu diote libururi ADN. Ze ADN lortzeko lehen zatitzu egiten dire ba, giharrak edo azurrak edo gaiak, organiko gaiak, eta gero baztertute zentrifuga eta alditan ipintzen dira bakotza berekin. Hori izan da, lehenengo arrobia. Beste arrobi bat oso garrantzitsua izan da toponimia, baina ez toponimia nagusia. Toponimia nagusia, toponimia mota bi dauz. Bata toponimia nagusia, erromanon denporetatik asaltzen dire, ba, Espainiako eta Euskarriko ba, esan dezagun ba, berreun izen. Da, berreun izen horrekaz, zientifiko batzuk, Ramon Berendez Pidal bezala eta beste batzuk bezala, horrek txortatxu bategaz izenekin egin daue teoriak. Ni hori dira ja zazpi urte nabil lanean lehen hau irur mile, horrein milioi eta erdi toponimo gaz lanean. Ez da erreza hori, ze ordenadora, nire ordenadora ez da arruntan, eta ordenadora luntzu da, baina zarritan gehalten da, ordenadora zaten denez pegata. Ze banatzen, asuntoa da banatu eta pilotu eta asko laguntzen dio hori inteligentziari. Ze inteligentzia utzek ez da gutxen ezer, behar deu gaia, eta gaia dator hortik. Toponimia, galera, Espainiakoa. Espainia ez da promazko herrialde bat. Izen da gurea, eta, bueno, munduaren irugarren partea izen da gurea, baina Espainia da aberatzen tarikoa. Espainian, aurkitu ezak ez, egun kilometroko bidean aurkitu ezak ez basaportuek zer esan duzun, lurre gokiak, mendiak, en fin, edozein egotatako tokiak. Horti dator, Espainiaren aberastasuna, Frantzian eta Holandan ez dana agertzen hori, ez da agertzen, dut da nik ez. Oseak, hortik gata dut, mamin zati behikoan dira. Eta, ja, zein, da, irugarren mea edo lekua ideak ataratzeko, ze ideak ez dira, idea esku dazko hitza da, eta idoloa, idea. Euskaraz gurea da, eta idolak eta horrek epa eusen politzen dira. Iduri, bai, itxuri da, hortzi dator, el aspektu hori, a imagen. Ideak nondik hartu, euskaratik gehienak, baina ez pentsa gaztelera urtzik edo bilusik dagoela gure hitzetatik. Beterik baino. Beterik, ganezka dago. Dauze hitzak dauz, eskutatuta, moldatuta, baina oso erresa da. Behin legea, hasi ezkero, jakin ezkero, garlopea pasaten, zeiak entzen da azalekoa eta geratzen dira barruan, mamiak. Erdera, galegoa, bablea, katalana, italianoa, frantzesa, bai, ositanoa, erromanoa, bai. Erromanoa, ez dako hainbeste, baina badauka. Erromanoa, italianoa. Eta gero, arabean ez dut eukitu, ezer. Eta gero, tamazik edo bere-berean izkuntza, beti aipatut daude, betiko hitza, bai, askora aurkitu dut tamaziken iztegian, segida aurkitu dut aizkora, askora, zaten ditzen diote, aizkorari, baina hortik aparte, berbarri bakarrik aurkitu ditu. Bata,
astuari zer esaten da, zer esaten da atzo, ibiltzeko, arre, arrak esaten dabe, arra. Eta lotzeko, hamen esaten du so, arrak esaten du, su. Horre, horre berbabia parte, ez horre okitu besterik, bueno, baina, arra, aurra, aurra, arra, aurra, eta bestea, su. Bueno, asuntoa da, ez da horraitzik, beti, egunero, begira atzu bat ditzen zate iztegiari, iztegi guztiari, niretzen da, dana daude zabalik eta ba, azkara nien bizio bat bezala bihurtu da, eta nire emazten goe koitxea dira, no, da zentzen duena, baina tine, baina tine, moten zate, sari emate moten zate, neuka zen duten dut hortik, jokak ikusten eta, bueno, hori dere, beramu dagoena. Asuntoa, zein da pena, ba, lehen amene esan dana, epatu duzu bi edo hiru aldiz, ja. Diru dabiltzenak eta alduna eta poderean daukatzenak ez dutela beraien beharra betetzen. Unibertsitatean, ni ondio hotxek, aurten pasan urtean, egonaz matrikuleta, zer bat olako master bat egiten. Enaz izan geuse, nire teorian olako izendun batekin, bai baten esarteko apal-apal, eta tangin, zer daude euren liruetasunegaz daude hain goi, euren tokietan, eta nik ez egin geizo bat, edo bala, edo virus bat, edo zer gertatzen da, behin pentsaten dira, hain naztako direla, edo galduko dauela euren izakera, edo alduna, edo, akia! Hori izako da. Orduan, asunto soluzioa zein da, badau esti bat badau estitxue, hau geixoa pasateko edo laguntzeko pasaten, da tolerantzia da. Guk ikasi behar duguntzeke pasakotezoneke iduriak, pasakotez berela, baina guk ikasi behar dugu arrotasun barik alde bereko izkuntzetan eta beste modutan ikasi behar dugu irakurten euren geusek eta atratzen geusek miles ibarez baina eundez gauzatauz gaztelean sobretodo gehiena eta katalanan bebai eta andaluzian bebai edonki dutez hitz politzek gehatzen direnak diamanteak iketzan tartean bardin ba, holantze. Eta bain, erabatera pasakotez horrek iruditxue. Eta ez da, mamiñan dirik, baina, dire, hau ez da simbolismo baino. Ze asmoa, beti, errealde do, nazioarte guztiak daukate asmoa jakiteko nondik datozen. Gure nahia jatorria jakitzeko, baina hori da oraingoa. Hori da oraingoa bat, ze askaningoko sortzi, bederatzi, amar mili urteetan gizona idazten azidunetik aztu ditu beste gauza asko importanteak. Lehen gauzak, lehen agos hau gauzak esateko eta kontatzeko edatzen ziren, ba, orduek eta egunek eta denpor asko. Eta horrek hori sartzen du memorin barruen asko sakonan jakiturak idazten edo irakurten dena baino. Aurretik esateko, gure jatorria Afrika da. Ez da usetan asko ibili. Beste luze bat, hemen Euskal Herrian, banditzeke, azkaneko amabi, amabos mili urtetan, abedeko garala, eta hori munduan ez da luze normala. Realde edo, nazio arte bat, dere topitxuan egotea, hainbeste urte. Horregatik, ni toponimia landuten dutenean, Enaz egin dutenean Euskal Herrian, ze badakitaren gureak direla. Gehiago, nire toponimia gehiago dutena izan da Espainetik. Horretik, batek galdu ditu ez gaur goizian, ian behar nio, Enaz Berriotara, zer nahi duen esan. Izan zen, hau txarte Enaz hartu betu bai, azte beti izan ditu zer. Zer da, Euskal Herrian ditzako, gauz ezan da, ez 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 da, ia, bihurtu bada, eh? Ez da bide, eh? Lehen bide da. Ahotxe.
Bueno, oiaz galdua ditzu diot, eta ni eni esalea naz, eta horretik itoken du eni, eh? Eni esalea, eni da, eni gurea da, eta kentzen badu eni, antzekoa edo ordezkoa topatu behar dugu, ze sakon, sakon dago sartu dut. Izotz mendiaren punta agertzen dana, hori da, ba, nintzako egi bat. Ze, hamen nik epatuko dute zen berba, ba, iruna dire, abarkada bat edo oikada bat, baina hori nahi du esan, azpitzik, zeregin asko dagoela. Ia, gizone, ingiles esaten talez, elder man, nahi, ja, gizon sarra, ez daukate asko lan duteko gogori, baina behar asko geratzen da hemen beste guratzen ditako zen zerantzako, gaztientzako. Eta bere gora? Zonde? Zer gertatu dezaio ni? Atxikuta. Neurea, eta bete, zer gertatzen, neurea biztu. Zer gertatzen. Dan notak izue, larrei bere. Hor dauen, hori fletza urdina, nahi du esan, apurbet gora bera. Apurbet gora bera, noiz hasi ziren gizonak lotuten lekutan. Zer, ordura arte, munduko populazioa ez du okin zelaitik leko baten egon. Zer, ez dago egungo ziren leko baten. Leko ederra edo ona izatearen, kuriositatea eta nahi, beste mundua ikusteko nahia, izaten zen asko gogorragoa, eruten zuen gizonak eta gizonezkoak eta taldeak mundu guztia ibiltzen. Hau irudi bezala ikusi dugu beste bat, hau da Europa, amabos mili urte horrein emendik, zelan egongo ziren lurrek, lehen ikusi dugu le, zelan Bretania handi eta hori dana, zelan egongo zan azalean, eta Euskal Herri asko zan dizagoa, ozak, pegarik edo Afrikatik igaroteko, hau iztua, edo ametik Italiatik, erdi joten zegoan orduan Sicilia eta Korzera eta Zerdeña ere bai, ozak, Mediterraneoa ibiltzeko, esan egongo pega handiri. Zegizonak, sagiak, basekiten sagiak, utzituten eta jaboten, eta beteten, eta batentzen, eta sari bat eukiezkero gizona, itxosona zaretik aldu bili. Markatu, Javier, aprobuz lehetzen gizona, edo gizakia? Gizakia gizakia, nire katxana hori. Ez hartu hori leko parkamena horrek guztiak izin da zen, nahu bitu dut. Hau da, Espainian iruditxu bat, hau da, horrein, bost mende edo, bide nagusiak Espainian zegoenak. Bide nagusiak aberentzako, honek ez dira karroak edo gudiak ibiltzeko. Baina hori nahi du esan, honek bideak, bazegoen eta honek lehenengo konbaliazkoak baziren, zenbat bigarrengoak eta irugarrengo konbaliakoak zenbat ondo ziren. Nahi du esan hori, lurralde guztia izendala oinatua beti. Atxineko gizakiak ez duela okin pegarik inondik inora pasateko, ez leku lagorretatik, ez itxasotatik, ez inondik berez. Nire toponimiako ez dute, hau ezin de beste eskala baten egin, nire kalkulutatik, honek lurraldeak hamen urdinez eta Afrikan gorriz dauzenak, honek danatan aurkitu ditut nik euskararekin toponimoak, euskararekin zer ikusi daukaten toponimoak. Enaz, Amerikatara joan, hau bakarri da mundu zarrean. Indian, Arabian eta hortik ez dut aurkitu baperiz. Ez da lan asko dagoan ondo joretik egiteko, baina hori nahi du esan, balitzekela gure abazarrak ibiliko zirela, ba, hau leku guztietatik, zehar presabarik eta beste asmobarik mundua ikustea eta beraien lagunekin edo lantzin behin topatea, ze ongo ziren lekuak, topateko lekuak, ingles esaten dena meeting point, ziur nago, hori izeko zala. Eta hori guaz,
aldatu behar dugun gure txipe barrotik. Lehen esaduten bezala, utxillo. Ni zitezan, txikitan izitezan dik barrion, txikitan mutitxu bakarra, kutxilloari, berbion, dan osatzen zinten kutxilloa. Neu, gure txian bakarrik izate zan eiztoa. Eta eskolara joan, itxista zua eiztoa, zer da eiztoa, da, eta gazten ziren barka. Barka, ni barka, eta ni jakin ez, egian da hola, ba, geratzen zinten, galtu egitzen, lotzatuz, zarritan. Eta hori bezala, eundez hitz, eundez berba, dauz, guk ez dute pentsaten, euskerazkoa direna, eta euskerazkoa direna. Bata, benin dut hau pamutentzako bezala da, erakusketa bat, ez hartu zeriotzatze, hartu dutez ba politxika. Hau da, putxeroa. Putxe, edonotakik putxe zerran. Putxe da, ume txikilek, titia, bota denduenek, ditzen dagoen, aize bota, gotakita. Eta putxeroa da, hau, lurrune, duteten da, tartean, tapapitxartetik, hori da putxeroa. Eta guk, horren ordezkoa atateko atradugu lapikoa. Lapiko da, lapikoa. Lapikoa izan dike edo sartena, edo izan dike paella bat, edo izan dike lapikoa. Hau da, ejemplu bat, eh? Bueno, hau politxagoa. Mosaiko. Noke ez dago aurkitu libro baten mozaiko politxe. Mozaikoa ez du nahi izan motzeiko harriekaz egiten dara gainet. Aztasi dauzak, atxikiri dauzak, aztasi egiten dutzintzelak, harritxoak ebaitzeko, alkarren koloreak egiteko, eta hau da mosaikoa. Eta pentsatu dugu mosaiko izin dela, ba, herrialde aurreatuen baten inventoa. Eta tire, euskalduren, berrak, errezagoa, harigina, tejedora. Hau da, akatz bat daukagunde, erbestekoak hartzen da benean gure hitzen bat, guk benean da izten dugu hori hitza eta zenbaten dugu barri bat. Eta, bueno, hartu duzue, zera, ari gina, ba, zuentzako. Guk niko erbeste bat, armi arma, eta horrela. Bueno, zer esan, boskaraz, euri, guk euri esaten du. Euri edo libandoa edo berkako euria edo, zera, baina, nor bukatu, musukatik, nik txikitan, orduk eta orduk eman dute zere euria ikusen, zeran platanoren baten katetik, zeran euren hau mine luzerekin, zeran zerretzen platanoari ikutu muska. Zer txik ez da izango muska, latinezko muska. Eta guk, edarritxute haren lapurrektaz, gurea batu, euria. Bueno, karakola, hau bai dala beretan. Karakola, barakola, barrazkilloa edo barakola, bezaten da, benetan, bine izan dekoz. Baina, karakol, soinu bat kentu barik eta ikin barik, karakol. Kara, euskera hitz galdua da, kara da aurreko partea. Baina, erretara zaten da fatzala, hori da kara. Kara bela, da, ontzi bota bat. Bela bat zeukana aurrean, ordura arte batek ezagoen okin hori eta hori da karabela, de kolora. Eta horrela beste asko, hau zikonia. Zikzak, edo notaki zikzak zer da, ez da biltzen asko hori, baina atzinen gizonak emazkorez. Gizonak erraten zuten ean tabakoa, zer ditzen horako papentxu bat, zikzak ditzen, atzaten zarrola, pekatak, hau bezala. Eta zikoina ez du esan nahi hori baino, piernak ez egola. Hor da, behar ditzen, hartu dugu nien hori ditza, gukaz batu dugu, ba, amioboko. Amioboko. Bueno, ez da gutxe hartu, hau baiko ditza. Berba bat, arduren tarikoa, gandu duguna, da, aka. Akarra, mantentzen dugu akarra, akarra da akarra. Baina, aka galdu ikasku. Azan dugu beste bat, eguntze edo bestearen bat, akautze, akautze bezaten da, baina aka bezala, eta da, berba, oso importantina, hor dugu akasiak,
akasia dira arrola mota batzuk, daukatenak ziek, horako pintxoak, pintxo, berdetan oso goazik osoa direna, eta eutzek, zorako itxik dire horrek pintxo, eta posti dator izena, akasia, pintxo de cabra, eta akaria, akila, akila, latinezko, akila. Claro, gaur egun, ni nire lana, iberdolan, txoriak babestea da beste batzuk, barriko zuen, baina ez dira. Eta, gara hile baina ez dira, zeu zer ditzen dut, eta txorien artian bizina zorretik, fiketek az, horren beste olako duzetan, horrengo arranoak, bezaten zago arranoak agilari, ja ez dute eranik olako edutzek atzapateko edo botateko mendipatik dira, baina atzinen gure hartzaiak, egunero ikusko zuten olako duzik. Eta ze izena egin izoten agilari, akaria, matakabraz. Ze izkintzen zuten akar, ba, arpagaz, jo ikutu utze buruan edo zaitzeta artean edo olat, eta bota handi bera, eta peine eriduta edo kadera bat duzitea gero, errezazan jatea eta zatitutea eta duetea. Gero, ze egin ditzagu, ba, arranoa ez da utxarto, arranoa da, errogakoa handizek, arranoa, Zerazos, esatire, baina tire, galdua, bueno, hau da politxagoa, bai. Arbrosua, gotzatu zen gara eskatzen, emoiztazu nago, epiztazu arbosua. Arbosua ez du esan zantitxua baino. Prestatzen zan jakitik zantitxuak edu eta promesa bat esatire zago. Eta hori da arbosua, eta kenduko eskuen ez hori, bai, bidu amaiketakoa, bai, erlojo okinak, nor da gine usan dara amaiketakoa. Habe beste bat, kendu guztian erabiltzen dara. Ez da, indik baten bat erene geologo edo antzekoa edo obratan lan ingitzen bat duzue. Lo ez, entzun da deko zuen hitza da, lo ez. Lo ez, ez du esan, lotu ez india baino. Lo ez da, hautz bat, hain fine, edozeine aiziak mobiten duena eta eruten duena, baua, pikutara. Noiz formada lo eza, lo eza dinioi, geologoa dinioi, formada edurrek joan ziren nien, joankeran, edurrek erutako hautzen izan dira da, horrek hau fine, lehizek hau zitzen, ezak bat ziren. Mundu guztian hor dago zuen, non dauzen loezek eta beste adefin bai. Ez du esan nahi, hori baino, lotu ezikia, eta onda eta loezek. Ez du, hor dago zuen txitoak, hainbeste lana emoten, loezak lotu lotzeko. Bai, ez dira nuzen, ez dira belotu, hori da guzti gure, landarak inbiak. Hori, pasaten da, lain dame. Bai, tardi, nahi hagu biko da. Hori, dagas bat dira, gara dagas bat dira. Basura beste berba bat arrunta da, basaura, atzinen zein izango zen zikintasunen muestra bat, basura. Eta azmatu dugu basarama eta beste batzu. Hau, ez gure batzuko. Hau bai da lakuletxe. Iris, eta iris ba. Iris, da, ir da ure, eta iris. Argile, zerutako argile, iriz da, agua iluz, gure, horretik esango nilen, gure basarrak ze ondo egiten zuten lege fizikoa. Basekiten arek, argia eta ure egiten zutela iriza. Eta horretik dator prisma ez da iriz ma baino, ma da, sufiko bat, atziki bat, ma, nahi du esan kreador, iriz ma, da, el que hace el arco iris. Eta, aurretik pintzu hier, pe bat, eta irismatik entero prisma. Bueno, eta oikoaz geologia da. Oso, lehen agertu da, horako entzaren zurean izan bada, oso, ojo, Espainian esaten dara ojo, ojo dugu, adiana, ojo, eta ojo dugu, ez da, pozo bat baino. Gure, osinien, eta gure ozeano, eta zukere pidido zure ozeano, eta el gran pozo. Oso dira pozutako mota bat. Eta Espainia dago ugari pozutaz. Hau da beste mota bat, lan.
Erdaraz, hori nik izaten da, una lama. Lama, gallego. Lama, eta gallega, hori zegu, beterita gula bakaz. Bai, ez euskarazko hitza da. Lama, da, beste motatxu bat. Labana eta fine da da. Labiako, hori dator, labiako. Bueno, zer esan karburotik. Karburo eta karbon, karbon, karbon. Ez gure, gure iketza ez, gure iketza eta gure arriketza ez. Karbon, euskarazkoa da. Hau, karburu. Karburo, karburo, bat izan bat, dame presentuko zuena. Garburua, garburua, llama, llama, llama fuerte. Ari jaunua, eh? Bueno, eta, berba honekin nindu nik tesis bat, galatxo, galatxo eta gallego, Espainia dut beterik gallegos eta gallegas beterik, eta nara dinoten direla, ba, errakonkizan den foretan, ekarri zuten da kondeak edo gallegoak Espainia betetzeko, ez da hori da. Gallegoak dira, galatxo eta galatxo eta galatxotik etorri eta atzekoa dira eta nahi dute esan leko leko guztiak, leko errekaldeak eta horrela. Hau da behar, oso polita. Beste izen bat, Espainian ugari dira. Iglesia. Iglesias bete dira. Egun bat entzun nintzen Salamankara, herri bat dago, siete iglesias. Eta ez da bakarra, badoz beste batzu bere. Eta jo nintzen bertara, galdezkaia, mira, ze, ere ize bat baino, eza hori. Igel, igel ezia, ezia, edo notak ibu zera, ezia, edo arrezia, bera, ez un... Eta, igel ezia, antza gure abasarrak egiten zuten, erreka bat zuten egiten zuten, holako ezia. Basarekin edo harriekin egiten zuten eziak, beteten zirenak sasoi honean gurez, eta gero azten zirenan igelak. Eta gero pasaten zirenien sasoi honean igelak jatera. Igel ezia. Bueno, gehien, toponimo gehien dagoena Espainian da, larretik azten da, da, edo larra, larreina, larrioja, larrinkonada, larrera, horretanak, larretik datoz. Larreak, larreak dira, pastizales. Aurkitu ditut, zeireun mota baino bezan, larrena. Larrena. Eta dara daude ondo estudieta eta ondo apainuta. Bueno, lanpara, beste, erazen lotuko, beste motatxu bet, beste izen bat, hau ez da hau goietan egoten dara gehienetan, eta lanpara oso ugari zabaltzen da Espainiara bat. Bueno, gaztainoa, ez dute askorik esango, gaztainoa nire jatorrizko izena izan da bi, bixarez, Bixarrez da Abilako erretxu bat, han aurkitu dute zonek gaztain ondoak. Bueno, la garganta, la kantara, el kantara latinetik esaten dara kantara, euskera tiratu. Kanta, kanta da ebakize, ebaki bat sakona eta luzea, da hori kanta. Garganta da arkanta, arrizko kanta bat. Eta hogea, hogea, arroea, arroio. Baina, eh? Baur ez da, beste izen bat, asko, topatzen gara beti, leku bat zutak, baur ez, ez da behule bat, behule. Behule da, el suelo podrido, el suelo sin consistencia. Biguntzua, hori da baur, behule. Bueno, eta zer esan, agrikultura. Agerikoa. Non dikaz izan, dikaz aritza? Ager, hortzi dato. Ager, hortzi dato. Ez, gire gotik. Bueno, gero hiru berba politzek. Zentinela da, Espainiako, berba bat, Espainiako dizionarietan, inork ez dakile nondik ekarri zentinela. Eta, ikusi hor dauz ezen bat, danan artean dago bat, dike lehenengo altzaten duela burua urbiltzen zaranean. Zentileena. Sentileena da, lehenengo sentiten duela otzua eta presentzia, eta sentileena. Bueno, eta zer, jardine, bai, nino egin jardine, frantzesen gagoten ekin da, eta baina ez da, ez da, baina. Espainian daude, saspi erreka baino gehiago, jardin deitzen direna, eta hain badakita, hain badakita, naue, moduan esateko, non diatorren jardin. Eta, bueno, politxe nagoa, guaziz.
Jardina nahi du esan, zera esan, jardin nahi du esan, ia erderazko berba, atate badot, nahi du esan, arbola txikia esan dugu izan, nahi dugu izan, arbusto, jaral, jardina jaral. Guadi, bai, guadi, guadi da, lasagoaz. Zagoara, arabian ez dugu edo urik. Hori da, ez da. Honeko zinanian, hemen hartitu zuten. Hami da hartitu zuten hori. Ura eta itzarren, bai, ez ura bakarrik. Ez. Bai, hor Nafarroan.